Tolosako inauterietan zezen plazara sartu nahi dutenekin neurriak hartuko dira urten ere. 2011 urtean 6.000 euroko isuna jaso zuen Tolosako udalak, eta horregatik jende kopurua mugatzera behartuta dago. Igor Ezenarro festa zinegotziak esan duenez, hala ere ikuskizuna ahalik eta politena egiten saiatuko dira, naiz eta legeak asko aldatu diren. Gehien bat, legediak ustegun tarte horietan gabiltzela aldan ikuskizuna, aldan eta politena eta pixkat sustraizarrei helduz, baina gaurko honen legek asko aldatu dira eta margena txikia da. Lehen urten batiketak eta udaletxetik erretiratu eta gero jendea etzan azaldu. Orduan, deialdia izan dadila denak izan behar deula pixka konsekuente inauteriekin. Eta zezen plazako erruedoko bueltain ezpadeu galtzea nahi, bertaratu eta ini beharko deula. Noski, legedia betez eta arauak betez. Herritarren aldetik, ulermena jaso dutela aipatu du Ezenarrok, eta lehen urteko sistemaren antzekoa izango dela urtengoa ere. 2012 Madridarenak denai pixkat begik iriki hasi zizkiun, segurtasun neurriak eta espaldi maitu betetzen, horrek ekarri dezazken gauzak. Orduan, nik uste talde hortatik jendea ulertzeula. Badau nostalgiko asko gaude, baina nik uste argazki hori, aspaldiko argazki hori, zezen plazatopetaino eta hori historia da. Eta gainetik ez diala udalak jarritako legek, baizik eta guri Eusko Jaurlaritzatik eta joko eta ikuskizunetako sailetik datuzkiula. Eta bete beharra dauzkaula. Bestela jokatzen nahi gea, ikuskizuna bertan bera gelditzea. Zezenen ikuskizunetarako sarrerak lortzeko honakoa egin beharko da. Salduko ditugu sarrerak internetez eta lehiatilan. Erdi eta erdi salduko txegu. Aurrena internetez jarriko ditugu salgai, otsailaren 20an, goizeko 9:00, eta otsailaren 23a bitarte, edo agortu bitarte. Webgunea da bibe.me. Eta gero, 24tikan 26ra, Leidorreko lehiatilan, ohiko moduan salduko ditugu, eta ordutegia izango atxaldeko 4etatik 8. Pertsona bakoitzeko 10 tike salduko ja, eta eguneroko 10 bai. Eta gero bestalde aurten tiketat euro bat garestio salduko ja, Oier Iribar, San Filipo gaixotasuna dauken aurribartarren esku bat familiari eta berari esku bat botatzeko, inauterietan lortzen den sarrerako euro hortaz lortzen den diru kantitatea familiarentzako. Eta udalak beste hainbeste jarriko du familiari laguntzeko.